baserritar inguru hauetako baserritarrentzat eunik importanteena izaten zen. Dudai gabe, baserri danak beteta zeren, bai Zaldibin, Gaintzan, Altzan, Aramandan, horietan dana baserrin utxik etzen orduan, da baserretik bizitze jendea. Da eunik importanteena, feria honetzen, osezkera. Igandea baina askoz gobema zan. Baserritarran jai egue izaten zan, astizkena. Gizonezko juera nahi ez duen, astizkenetan. Ja, tratuk eta nola atzalden egitezen gehienak, egun pasain, bazkaldu, kriston tertuli. Orduntzien herrikok, hiru o lau herrikok atatzen ziren dendarik. Eta plazan erdi-erdin jartzen zan bat, besteaz jartzen zan ayuntamentu naurren, Erromeronekok. Erdi-erdin, bi o hiru jartzen ziren, erdi-erdin. Eta buelta guztien, berdurea. Eta eotezan, puesto asko. Hori bai, buelta guztien, hori esautu denik, ja, gaztetan. Hemen saltzen ziren arraudu guztik, eta hemen saltzen ziren eazti guztik, eta hoi danak baserritan ditortzen ziren, Orduan ez joan granjaik hemen, oio granjaik eta arrautza granjaik eta. Egote zan plazan, puestok erropana, jertzek diela, o kamisetak, o prakak berdin zaio, danetatik. Erdi-erdin, erropea, oiko erropea eta soinuko erropea. Eta gero okizaten ziren, Romeroneko kanpon jartzen ziren baserritar erropea gehiago. Por ejemplo, katiuskak eta baserriako behar ziren gauzak. Ganauetan eta txerrie eta plaza garagarrazan. Bertatikan irautea. Go asko ekartzen zuen orduan ganadua bain galduta da hori. Baina txekorrak eta behiak eta zaldik eta ekartzen zuen bai. Beti aurrea joate. Ia, astezkenero, esan zabolara bat, iriproba bat egiten zuena. Frontoia egiten zen, iriproba. Frontoia egiten zen. Frontoia ez. Pelotalikometan ez, pelotalikutik erra bitarte hortan bazanan, baina hori da, baina hori atxeatarrea han egiten zuen, dako artiston tanguk eta ba. Iriproba egiten zen, trato egiten zuen josteko, ikusin bat zuen irioik ze indarra zeuken, nolako ziren, orduan. Erosin astizken normalan. Hemen harri batzu zen, propio, hemen paratza gara zartzen, gu bezautuen beti harri batzu, jarri zea, eta proba egiten zuen, bueno, konforme. Sasizikinak behingo zer. Errekardera Donostiti, eta neamazanak, tratue genduken ordizien batza. Eta peria ematen ditun letxua, porru, tipola, gauzak, eta tarten nibelutako uliagorrak ematen ditun, eta etortzen zien Donostiti uliagor bila eta saldu egiten zien. Etortzen zien aurreneko orduan, Donostitik etortzen zien. Eta eosten zuen gauza asko. Eta Donostia ematen zuen. Hemen josi, eta Donostia ematen zuen hemengo produktua. Eak saltzeko? Eak saltzeko. Osa, que revendedora esaten zain nahi. Han venido las revendedoras y han quitado todo esaten zuen. Gure atortzen zan zaiati errenteriki, baina Donostitik Irundi eta oi askok eta eostea eta hola atortzen zan jendea. Gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoiga. Nolatan ziren, asko gehiena trenez, hemen inguruko trenbidea hartzeko moduko zukena, trenen, autobusetan, baino goizen, goizen etortzen ziren, gutxera bain bezala pixka goizago, igual, 8etan igual azten zan ferie, baina bazkalduta gara beriken zuen, eta gero egoten zan, autobuse holokesea, ja atxaldeko 6etan, 7etan, baina bertan bazkaldu. Seguro aldetik, ideza aldetik, laskau autobus etortzen. Autobusen gainen, parri altzeko preparatu zen, da genero gainen, azpedetik bai etortzen, gainen da genero hori, autobusetan ekarrite plazadana. Espazioan lekuik gainen etortzen ginen, bueltatan behitu, nola etortzen ginen,
Eta pentsau, gure amazan eta, urkiko danak eta pentsau, handi 5-6 kilometro tortze ziren, eta beren gauzak egin da goizen goiz asko muitu, eta beren gauzak egin da atzea, bazkari emateko garaiak atzea txakute ziren. Gara izkute bat zinen, hartzen den du, hemen jarri behar naiz, Jazta. Eta jazta. Etortzen ziren, baserrikok eta jartzen ziren, libre zen tokitan. Aulki txiki batzuk zitzen, seite goteko, nire ez dara lurren. Orduan, nola, banku txiki batutan, basarritara emakumean generalen jarri seitan, komodia gutxikin. Festa honak egiten zen, ordizin beti festa honak egin izan du die. Plaza jartzen ziren da, musika banda guztiek, eta gero, deskanso egiten zen garaien, lagos musiko jartzen ziren, eta berriz segi, eta plaza guzti hor betetetan, eta plaza netzen kabitzen jende guzti, eta giran, plaza ondoni giran, eta dantzan da, ambiente de primera kategoria ez zen ura. Normalmente plazan da hemen banda zen, herrin banda zen da, eta plazan da banda hote zen da, gero Burgosko banda militara etorri zen. Urtero honea ordizia urte askon etorri zen. Kalejirak izaten ziren, eta orduan etxen ondon, plazan ondon bizi ginen da, apargata jantzita korrika kalejirata. Eta kalejira egin guztin kalen, gora eta bera, Eta gero Santana egune. Santaneron egune, plazan basakizun, dantzai, eta buelta hori, da gero aurrezku bezala batek itxezizuen. Hemen frontoien, kentzien berbenak, baina hu esan, hu ere pekatu esan, berbena da, han erdilunpetan da. Por ejemplo, nahi mutil batek esaten zin, atako zenekin, dantza, junten zan ayuntamentoa, gora, oan juten ziren bezala, eta gesten ginen zen, neskak, mutile zein neskekin. Eta neskak, eman behar zuen orduan, mutile bere etxea bazkaltzea. Favorezke, jute ginen, bi neskak dantzaiten zuen da, favorezke eta kalabazak ebaten ziren. Kabun dieta, bezen jute ginen. Dantzaiten. Kuadrilak busak egin du, eta dantako bana, Eta busa egin usten da, danak pañueloa eta dana alden izan. Karozak itxe zituen, esatizut, kapritxosak. Santiagotako karrera, boseoa, eta matutina zoango bezalakoa, matutina zartatzen zien orduan muskorrak. Gau guztie, gau poesain dako, zartatzen zien, oan ja preparatu diken die. Baina orduan ez, zentrapuzarrakin bat ere, nahi zuen bezala, baina usaten zan polite. Fraile ziren hemen, lasaileko ez, frantzesak, horre ibili ginen. Ordin zen eskola bat, Santana eskolean, eta garai hartan Venezian fraile zarenan. Dan sartu nintzen, eta han izen zen nire bezitzan lehen da beziko mugarri ez, han sortu zen. Junitzen eskola, eta tutik ez dira erderaz. Las carmelitas, más malas que Judas. Oiga esto. Bueno, zigurtuta, eta desprezio asko, eta gu famili pobre ginen da. Familia bera ezabali mazaren, gu bastartuta. Eta gero alabake, beste gitzan. Maizutzien hemen zeuden los hermanos de la Salle. Los hermanos de la Salle hemen praiek zeuden. Praiek, horiek zeuden. Eta gero,
praiek juntzien, eta gero ni hasi nintzen monjata ordizin bertan, hermanas carmelitas. En himno nacional teníamos que cantar. Elizane bai, tocaban la marcha real. Erdiko izatzen zanen la consagración, izatzen zanen la marcha nacional bai. Erdera zan, obligatoria, euskarazun inok egiten. Eta euskarazun belar ondo igual. Euskaraz ditzik egiten, ze kastigo izango zuen. Ez gendu egiten, motibo horregatik ez kastigo izaten. Ez gendu egiten da. Dana erderaz, bai, ez dizuen usten euskaraz ziken, Eta euskaraz inezko kastigo, Bai, beharko. Eta ni nola nukeen oitxura hundie euskaraz zitekoa. Eta honen 3 hilabete pasau, eta nola euskaraz zingo, handi dana euskaraz ziken hon. Bildurra zeko. Egin enetzen geningo igual bildurra zeko. Bildurra zeko. Orduan dana erdera zan. Orduan euskaraz zinok ez dut Gure txen iten genuen, nik daketen euskara da etxikoa, nik ez dut ikusi. Zera ikastoan ez egiri. Gramatikei eta euskaraz hori ez da egiten. Ikasitakoa. Urdu gara hartan asko ez zaritxe, guk gio nazten ditxe genuen, baina generalmente zean ez zaritxe nahi uste. Horo honetan, hitz bat egiten euskaraz. Batipa izango nizu, gala indazion, ezan kale deitzik itxek genuen etxen, nino lagura azok eskolden ditun, eta guru ere gero, laun arten kuadrilan, bagin uzten, bi erdaldunek. Gainatiko danak, hemengo ginen, hemen jaiotako eta euskaldunek eta guk euskaraz egiten nuen. Omen denak erderaz egiten zuen, gehienak, denak ez, gehienak. Eta nik erderaz baterenekin, baina ez da, arreglatu nintzen hasieran, baina bantzet, hori bile ginen. Esku jolo jarrita arreglakin da jo, o bestela bi plantxa, o bi burnizko plantxa bezala, o bi ladrilu jarri, eskutan, da ordu bete nola euki, eta holako kastigo izaten zien orduan. Einige das sei nein, so wie es nicht so wie es schnell, ja,